Kaixo, Carlos. Egunon, Eugeni. Zer moduz? Oso ondo, oso ondo. Pozik hemen egoteatik. Mila esker benetan etortzea gaitu joe. Ilusioa intezlan. Azarrutxa, neri ere ilusioetu. Bueno, Carlos, jumaitezek zuge ikasketa gagaia ba. Okarez bainago filologia ingelega ikasi zenuk zergatik. Nik beti oso gustokoak izan ditut hizkuntzak. Hizkuntzalaritza eta txikitan nik uste nota on bakarrak atatzen ditula ingelesen. Gainentzeko guzti nahiko justu edo justu baino okerra. Eta batxilergoa bukatu eta esan, filologia ikasikoet eta hoxe ikasi nun bai. Hori bukatu eta berehala hasi nintzen lanin, ikastola baten, ingeles irakasle gisa. Eta halaxe izan zen. Ingelesa hizkuntzapeak zerbait eman dizu edo jakingo zenuke esaten zer aportatu dizun. Nietzako ingelesa izan da ezinbesteko tresna. Irakasle nengonin ikaslei esaten nien betio. Ingelesari esker hemen nao, lanpostu hau daukat, munduan zehar bidaiatzea daukat, kazetaritza ere mindeten kazetaritzan nire kazetaritzaren portzentaia handi bat ingelesari zor diot, ez? Orduan niretzako ingelesa inoiz edukiduan tresnarik onena. Zer da ekialde urguneko gatazkak? Ekialde hurbilean dano dakiu zenolako korapilo geopolitikoa da, honez. Israel eta Palestinaz gain, hor daude kurduak, eta hor dago Iran, eta funtsean da, oso toki beroa zentzu guztietan. Eguraldia dela, politika dela, errekursoa diela, eta jakina gatazka direla ere bai ez. Askotan nahastu egiten da, aipatzen da ekialde hurbila, baina ekialde hurbil horren barruan sartzen da Afrika iparralde osoa. Eta hori ez da zuzena, ekialde hurbila da, justu Mesopotamia inguruko zonalde ura ez. Gaur egun Afrikako iparralde urai, Afrikako iparraldeko zonalde ura gehituta, deitzen zaio MENA, ingeles ez dana, ekialde hurbila eta Afrika iparraldea. Orduan normalengoan gaur egun aipatzen da, erabiltzen da MENA eskualdea. Akronimo horrekin. Dokumentazio asko egongo da guk egiko jendeok edo ezagutzen ez duguna, ez? Claro, asko dago deskubritzeko, kontatzeko, eta gutzako ere. Gutzako izaten da askotan bidai bat itezu, Siriara, adibidez, eta astezea errealitatea kontatzen ze horrek ere oso ondo menderatzen ez duzuna, ez askotan behartuta gaude guk ulertzen ez dugun zerbait, erabat ulertzen ez dugun zerbait kontatzea, eta horietan normalen gaizkiten du. Zure kasuan adibidez, nola moldatu zera handik jasotako edo ikusitako dokumentazio batekin zure artikulu batera edo reportaje batera egokitzeko gabaian. Dokumentatzea ezinbestekoa bidai batin aurretik. Gatazka kazetaritza mundu honetan, badago kazetari mota bat, gatazka saltu egiten duna, baina gatazka konkretu batez ezer gutxi dakina. Hau da, hau edia espezialistak gatazketan, baina gero funtsean ez iztu kontatzen, zeratik sortu dan gatazka hori, edo zein dan horren eragina. Horretik dokumentazio manejatzea oso garrantzitsua da. Hau da, Siria batea, Libia batea, edonora juna horretik, jakinin behar dezu, ahalik eta hobekien hango klabeak, ez? Nortzu dira, Libia baldin bazoaz, jakin behar dezu, Libiarrak nortzu dira, ez? Esaterako, ze tribu dauden,
nortzu bizi dira hegoaldean beren artean zenolako liskarra dautzen, ez? Hori jakin arte ezintzea hasi. Orduan, dokumentatzea ezinbestekoa. Gero, zuk dokumentazio fluxu horrei, zurea ere egitzei jozu. Orduan, hori da, fluxu bat, zu hortaz elikatzea eta aldi berin emanite jozu, ez? Orduan, serio hartu behar da ere, zu kazetaria zera, zu kontatu behar da, errealitate bat, ez bakarrikan amen daunari, baizikan horrea jungo danari, ez? Eta bai, nik esango nuke gure lanaren portzentai handinetakoa dela dokumentazioa jakin. Gatazka hauek kulturaltzat agertu dezakegu. Errepikatu favorez? Gatazka hauek kulturaren pareteria edo. Zoi hori askotan entzuten dut tamalez. Askotan entzuten dut tamalez eta da diskurso kolonial bat. Beti adibidez, burura torkita Afganistan, ez? Zenbatetan entzun diogu baten bati esatea eske hango jendearen, hango gizartearen zati da indarkeria, ez? Ohituta daude, hala bizi izan du dira hainbat mendez, eta ezin dira hortik atera, ez? Eta hori oso injustua da, ze hauek gerra pairatzen nahi dira, baina nahi duten guztia da, danok, gainontzeko guztik nahi deun gauza bera, ez? Etxe duin bat izatea, seme-alabak aztea baldin bazkazu eta eskolara bialtzea, bizitza normal eta duin bat eraman ahal izatea, ez? Eta askotan esaten deunin, kultura oso errotuta dago gatazka horretan, edo erlijioa oso errotuta da hor, aia kaleiten egia. Erlijioak ere eragina izango du segun eta zegoetaz. Bai, baina erlijioa izaten da, niretzako erlijio da aitzaki bat, modu bat, tresna bat, jendea mobilizatzeko. Hau da, nik nahi baldin badezuk armak hartzea, eta irandarren kontra borrokatzea, ez dizut aipatuko hor da hola petrolearen inguruko gatazka bat gure herrialde bion artean. Ze hori kosta ingo zaizu lertzea. Nik esango dizut, betxo, horiek, sunitak, demagun, suni musulmana diela, etorri nahi dute honea, eta nahi dute zure etxea txikitu, eta zure hilobiak, gure kanpusantuak, gure tenpluak erraustu. Aktibatu ite zaitut. Erlijioaren bidez. Eman partez diskurso geopolitiko oso korapilatxua, esan ingo dizut, beti horiek errausten nahi dituzte gure tenpluak. Eta horren adibide garbiena da, pentsa, Israel dakau, Israel estatu judua da, Israelen aliaturik handienetako bat, ekialdur bilan da, Saudi Arabia. Fiero desberdina dira. Etor dazkau, liskarrak musulmana dien herrialde guztien artean, Saudi Arabia eta Katar, Saudi Arabia eta Iran. Aldiz, Israel eta Saudi Arabia artean oso ondo konpontzen dira. Zeratik, interesa aman komuna dazkatelako, ez? Eta interes horietan edo estrategia horretan Iran da beraien etxai nagusia, bien etxai nagusia. Lugade bateko bizimodua behin ezagututa, zer gehitu hori dizu atentzioa? Bueno, nik esango nuke, herrialde hauek egoera dela eta herrialde txiroa dira. Jendea bizidea oso egoera gorrian, ez? Gero sartzea jendearen etxetan ezautzea ikutu hango familiak, hango jendea, eta gero berehala jabitzatzea lehen esaten izuna. Oso bertintxoa dela danok. Egon zaitezke Afganistango puntan, mendipuntan, eta jendearen beharrak eta gureak desberdina dira, ez zentzu hortan minio, oinarrian, danok oso igualtxoa, bai, egon daitezke, jakine, ñabardura kulturalak edo erlijio ñabardura horiek, ez? Baina, ni adibidez Kurdistan bezalako toki baten etxean sentitzen, ez? Bai. Nahiz eta janari bego ez eduki edo.
Gutxitan gertatzen da. Beti jatekoa oso gutxitan falta izan dut zait nahi janaria. Beti jatekoa da, beti da loiteko toki bat, eta beti norbaitek tea eskaintzen dizu, eta sana, Orduan, behin etxera itzuletan ez duzu aldaketarik nabarituko. Hombre, aldaketa somatzen da. Somatzen da, Hemen familia da. bai. Familia da, eta bueno, azken fina, gure etxea hau da, ez? Eta etxea bueltatzea gauza handia da. Ni beti esaten dut, lanbide honetan, eduki behar detela, kanpora joateko gogoa, baita bueltatzeko ere. Bietako gogoa eduki behar da. Bietako batek faiatzen baldin badu, igual bukatzeko garaia ez du. Guk hemen galdera esperimentalak egiten dugu. Bizkara gauzei buelta bat eman eta naztu bizkar. Eta galdetzen zut irakaslea izan zea eta gero gaba batazko eta dedikatu zea. Zer lotura egingo zenuke bi abolo horien bat artean. Esango ditazu eurien ezberdinak dira. Desberdina dira, baina aldi berin oso osagarria direla esango nuke. Ni hasi nintzen, irakasten hasi nintzanin, ideiarik ere inoiz kazetari izango nintzanik, ez? Osea, berandu eskuritu nun bokazio hori. Lanean nintzen ikastolan eta nire oporretan, irakasleok oporre elegantea dazkau, eta beti motxila hartu eta beti ekialdera joaten nintzen. Ekialdera joaten nintzen, zein beste irakurriaz eta beti grina sartzen zitzaten beti ekialdera joateko. Talako baten duela, 20 urte hola. Okurritu zitzaten zerbait idaztea. Ze asko irakurtzen nuen, eta desente bidetzen nuen, eta pentsa nuen, zerbait, ingo de saiakera bat. Eta ingo lehenbiziko saiakera hura argia aldizkarian. Eta hasi nintzen pixkana, eta hobia zana hasiera baten, ogibide. Hori da, lanbide bilakatu zen. Eta eman nituen hainbat urte, igual urterdiz irakasle eta urterdiz kazetari, eta kanpoan jasotzen dituen esperientzia horiek, Afganistan baten, Olivia batean, gero klasera eramatea eta kontatzea amengo mutil bati, neskati, 15 urteko nerabe bati, nolako izango zen, beren bizitza Afganistanen edo Sirian jaio izan balitz, oso aberatsa zen, oso aberasgarria. Eta horretik ez da dizut, lanbide ezberdina dira, minaldi berin, oso osagarriak, elkarren osagarriak. Bueno, Carlos, mira, esko, etortzea batu iguanetan. Eskerrik asko zuri, Eugeni, oso gustora egon naiz. Bilaleko Diego, musua uniba, guba ikuslea. Hori da. Agur. Agur. Agur.